Ukrainako gerrak hasi zirenetik, geopolitika globalean izugarrizko aldaketak ikusi ditugu. Larry Fink, BlackRockeko CEO-ak, azpimarratu zuen Errusiaren eta Ukrainaren arteko gatazkak munduko ordena nahasi duela eta azken 3 hamarkadetan bizi izan dugun globalizazioaren amaiera ekarri duela. Baina gertatzen ari dena, hori baino askoz haratago doa. Errusiaren eta NATOren arteko gatazka aurreikus zitekeen arren. Egungo geopolitika aldatu duen fenomenoa Txina eta Errusia mendebaldearen aurka lerrokatzea da, herrialde garatuen artean sortu den talka hau. Globalismoaren eta postmokapitalismoaren ideologia eta praktiketan eragin zuzena izango du. Postmokapitalismoaren korronteek, hala nola postmofeminismoak, katastrofismo klimatikoak, eta migrazio mugimenduen manipulazioak etorkizuneko geopolitika berrian errotik aldatzen ari dira. Globalismoaren azken itzalak agerian jarri du. Energia kostuen igoera eta deskarbonizazioaren izenean, korporazio handiek, interes ekonomikoak eta botere politikoak lortzen dituzte, baina planetaren salbazioa. Izenekoa askotan egonkorra eta lotuta dago eliteen interesekin. BlackRockeko CEO-ak esan zuen bezala, globalizazioaren amaiera iritsi da. Eta honek munduko ideologia globalista eta nazioen, kulturen eta herrien ahultzea aldarrikatzen duen sistema kolokan jartzen du. Globalismoaren eta nazionalismoaren arteko talka, korporazio handiek eta eliteek nekez onartuko dute, naiz eta munduko liskarrek beste proiektu politiko eta ideologiko batzuk sortu ditzaketen. Bi aukera nagusi daude mendebaldeko eliteen posizionamenduari dagokionez, batetik, globalismoa defendatzea mendebaldeko herrialdeetan soilik, eta bestetik, nazionalismo edo abertzaletasunaren aldeko apustua egitea. Bereziki Txina eta Errusiaren aurkako liskarretan. Aukera hau, oraindik, postmokapitalismoaren balioekin batera ezin uztartu daitekeen estrategia izango litzateke. Abertzaletasunaren apustua eginez, eliteek egungo estrategia antinatalistak, postmofeminismoa eta migrazio masiboak bultzatzen dituzten praktikei aurre egingo diete, baina baita ere komunitatearen desegiteari. Alternatiba edo osagarria izango litzateke autoritarismo katastrofistaren bidea, agian ekofaxismoaren formatuan. Ekofaxismoak, agian, krisi klimatiko izenekoaren bidez, gobernu autoritarioak eta herritarren kontrola justifikatuko luke. Hala ere, autoritarismo horren aurkako erreakzioak, mendebaldean indar sozial eta politiko alternatiboak sortzea eragingo luke, postmokapitalismoaren botere suntsitzaileari aurre egiteko. Horrela, postmofeminismoaren, katastrofismo klimatikoaren eta migrazio mugimenduen inguruko estrategia berrikusi beharko litzateke, eta, azkenik, hainbat hamarkadako proiektuen amaiera ekar dezake, gogoz egitasmoaren barruan. Ekai Zenterrek honako eztabaida hau landu du, hurbil metodologiari jarraituz. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.